jaio zinen? Ni Bergaran jaio nintzen. Eta noiztik daramazu Donostian bizitzen? Orain dela urte asko etorri nintzela ona, gutxi gora bera, 20 urte. Guk ez daukagu ziero bizkaiera. Bueno, esaldi batzuk esango dizkiaz? Gaur goizean etxean guardazola astujar. Hemen da argisa mesedez. Esan dotzut, gero jango naizela. Eguestenean, arratzaldeko lauetan gelditxuko ga, bale? Guk adibidez esaten dou. Astu zai, esan beharrean, astu jat. Danak jotarekin Bergaran esaten da. Oñati aldian esaten da xat, astu xat. Baina Bergaran beti astu jat, bai? Eta eman diot, eman dotzat. Ja, guk esaten dugu obisa, bai? Ogila ez, obisa. Bai, adibidez, egin dut, ez da esaten dut, esaten da dot. Jende gaztiak orain, igual eguaztena, astelena, asteartea, eguaztena, euena, barikua, baina orain gaztiak ez da bezaten. Pixkanaka galtzen nahi da.